Bakuko COP29 goi bilerari, iragan berri dena. Hemen, erabaki batzuk hartu dira, baina egia da kritika ugari jaso dituztela, bai, klima larrialdiari aurre egiteko lanean ari zareten eragile ekologisten aldetik, edo garabidean dauden herrialdeen aldetik hartu diren neurri horiek. Nola ikusten duzu, ze ondorio atera ditu Greenpeacek Bakuko goi bilera honetatik? Egia erran beharra da, azken urtetako klima gailurretako akordio horik etsigarrienetakoa dela, ez? Beti gelditzen gara, ez? Sensazio gazi gozo batekin, beti nahi izaten ditugu akordio ausartagoak lortzea, eta normalean ez dira nahi ditugun bezain ausartak izaten, baina aurtengoa benetan eskasa izan da, ez? 2 milioi euroko finantzaketa iturriak espero ziren, eta uste dut 300.000 milioietan baino ez direla gelditu, eta gero ere solasten zen, ez, finantziazio iturri hauek ego globalera nola izan behar ziren, ez, subentzioak izan beharko zutela, eta ez, adibidez, kreditu edo prestamoak, zeren olakoek ego globalak daukan zorra honditu baino ez dute egiten, ez, eta zentzu horretan, ez, justoak ere izan behar dugu, eta olako guztia, ezer gutxitan gelditu dira. Orduan, aurtengoa benetan etsigarria izan da. Aurtengo etsigarria izan bada, zertarako balio dute alako topakete lorea? Badute funtzio garbirik edo bestelako lehen aipatzen genuen greenwashingaren antzeko zerbait bilatzen dute? Berez nik uste dut baliagarriak direla edo izan beharko luketela gailur hauek. Zeba kontutan hartu behar dugu, mundu mailan herrialde haunitz batera elkartzen dituzten bilerak direla, herrialde desberdin haunitz, ego globaleko herrialde haunitzek ere beraien kezkak adierazteko tokia badira, eta akordioak lortzen direnean, eta akordio aski egokiak direnean, aldaketa suposatzen dute, ez? Pariseko akordioa hortik etorri zen, joan den urtean ere egia da nola eginen zen etzela zehaztu, baina adostu zen azkenean, ez, erregai fosilak maila globalean utzi beharko zira alde batera, eta tarteka etortzen dire olako erabaki garrantzitsuak eta beharrezkoak. Egia da, gero, haunitzetan espero duguna, baina motelago gertatzen dira, baina seguraski gailur hauek ez paziren egonen, olako akordio unibertsalak edo zailagoak izanen zirela. Egia, azken urteetan ere justo kopa eman den, gailur hauek eman diren herrialdeek ere ez dutela lagundu ausartago izateko. Azkenean erregai fosilekiko lotura handia duten herrialdeetan ospatu dira azken urteetakoak, eta beraz erregai fosilen lobia agitz presente egonda eztabaida horietan presioa handia eginez. Eta datorren urtean Brasilen izanen da, ikusiko dugu ea hango giroa desberdina den, erregai fosilen indarra mugatzen alden, eta akordio ausartagoetara iristen modan.